Egunon Kantabriatik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Castron gaurko honetan CaixaBank banderaren laugarren edizioa eta ikuskizuna izango dugu. Atzo Hondarribian ginen, itxaso sakar xamarra, nahasia, gaur ere ondoko itxasoa dugu, hor kanpokaldean 2 metroko olatuak bai, eta lan ikaragarria izango dute gaur ere arraunlariek, patroiek guztiek, teknikariek ere bai, burua uste handiak, batzuk palka, beste batzuk pestaina bakarrik, hor kaian denetarik ikusi dugu, eta arrauntzale hontzat ikusmina itzugarria sortu duen estropada, besteak beste, bi honenak Hondarribia lidera eta Bermeo, atzo Hondarribin garaile izandakoa berdinduta ditugulako zailkapenean. Orain artean bandera gehiago irabazi ditu Hondarribiak, 8 eta horregaitik lider bezala dago, baina gaur berdinketa hautsi egingo da, eta ea ba, nor dugun lider gaurko estropada mamitsu honen ostean. Ea zer duen gure adituak, besteak beste estropada eremuari buruz ere hitz egin behar dugu, zailtasunak gaur eta duela 5 minutu zuzendu dute kanpokaldean bigarren baliza, hor arauak markatzen duen tartea, oraindik ondo finkatu gabe zegoelako. Egunon, Ibon Gaztainazpi jauna? Baita zuri ere, Mikel. Zemuz gara? Oso ondo, gogotsu gaur ere, estropadak ikusteko, batez ere goitik, oso ondo esan da bezala, Urdaibai eta Hondarribia hortxe, puntutan berdinduta daudelako, hau Sevilako lehenbiziko estropadatik etzaigun gertatu. Bai, baina pina beteko lanak hunda, Hori da, eta pentsa, ia non dauden bi treneru horiek, azkeneko hirurak, Urdaibaik eraman ditu, eta lehenbiziko, sarrerak honetan, gogoratuko nuke, duela 15 egun, hementxe bertan, zer gertatu zen Espainiako txapelketan, orduan begira Hondarribiak, zen nagusitasunekin eraman zuen bandera, itxasoan gaude, ondoko itxasoa da, ordu batak eta 4 den inguruan, izango da itxasbehera, marea biziak dira, eta gaur hemen edo zer gertatu daiteke. Azken hirurak Urdaibaik irabazi ditu, bai, badirudi oraino beto dagoela, bai, baina Hondarribiak ederki demostratu du azken urteotan, edo zein unetan irauli dezakela egoera. Txapelketa adibidez, hemen bertan. Hori da. Txapelketa, ez da urrutera jungabe, bi aste, orain txaspi marratu duzu. Gaur 15. Eta estropada eremua ederra da hau, bikaina, baina gaur balizak, gaur kanpokaldean jartzeko eta zailtasunak eta eskerrak profesional onak dituzten aurten San Miguel Ligan propio horretarako estropada eremu guztietan, salbuespen bakarra zarautzen, eta konpondu dute arazo. Hori da, eta gaur esan baldintzak ondoko itxaso izaten da, horbeko ainkurak eta iratzen ditu, eta azkenean profesionalek konpondu dute, eta ea zer ikusten dugun. Ederki, ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak, kai aldetik buelta eman eta gero hementxe da eta zintzo, egunon Sara? Baita zu ere Mikel Ibon eta ikusentzule guztioi, ia esan denetik ikusi dugu kai alde horretan, etxipena eta amorrua, atzo emaitza ona lortuta ere, Zumaiak zuluan segitzen duelako, asmoa da bertatik gertatea, baina jakitun dira oso zailagoela, eta erabat motibatuta Bermeotarrak atzo garaipen askuratuta, eta bertan sailkapen nagusian berdinketa erdi etxita. Hemen, Castron dena dago prest, beste estropada eder horietako bat ikusteko, itxasoa zeuek aipatu bezala sakar dago batez be hor kanpoalde horretan, eta esan berrik ez dago gaur ikuskizuna bermatuta dagoela beste behin ere hor atzealdean Hondartzan jende andana badago, eguraldi ederra dago, ez hainbesteko iragarrita zegoenik esan beharra daukagu, izan ere 20 gradutik orako temperaturak espero ziren, baina nik ustot pixkat berotik eta badagoela eguna, eta beraz gaur hemen aitzakiarik ez beste estropada polit bat ikusteko, Mikel. Alabedi Sara, hori nahi genuke, arrauna maite dugun guztiok eta ikuskezonerako dena prest. Zailkapen hause da, 157 punturekin Hondarribia eta Urdaibai, 8 bandera Hondarribiak, 5 garaipen Urdaibaik eta San Juanek bandera bat, 105 puntu. Kaiku, 3. podium gainean. Eta hauek gorezko txandan, gogoratu hemendik aurrerako denak, asteburu honetatik aurrera, dana zelkapen nagusiaren arabera antolatuko direla. Eta zelkapeneko apalenak orain lanean, kokatzen ari dira, bien bitartean Bizkor patroien zelkapena ikusiko dugu, Caixa saria, Gorka Aranberri bakarrik hor lidertzan 12rekin, eta Bermeoko patroiaren atzetik, Urdaibaiko patroiaren atzetik Unai Osa, 11rekin, Zumaiarra hor, demoraldi hona burutzen, 10 punturekin San Juango patroiak eta baita ere Alfonso Díaz Kabokoa. Eta epaileen agindutara kokatzen ari dira, lehen txandan arituko direnak, zailkapenaren behekaldean ditugunak badakizue 2 metroko olatuak iragarrita, temperatura 21 gradu, eta ezetasun,
kirolariarentzat hain gustagarria ez den mailan, nolabait ezateko. Gainerakoan, kategoriko giroa, haize pixkat ere badabil. Bai. Hori lagungarri da. Momentuz iparetik jotzen, 8 bat kilometroko abiadura, hori da momentua markatzen digun datua. Astear da lehenengo txanda, lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Portugalete, laugarrenetik San Pedro. Orainik ez daude guztiz kokatuta, Portugalete. Oraintxe ari zaio. Oraintxe. Abante eskatu du Mantzebon gaur. Eta hortxe dira. Begira arroka bazterra, horrolatuak, arrokaren aitzen kontra. Nola usten duten? Hortxe dira epaileak prest. Hortxe dira bandera txuria gora. Itxasoko epailearen agindutara dira denak. Bai! Ziztu bizian jetxe du bandera. Eta hortxe da, Leia, Jaun Andreo. San Pedro gaurretik, brankaia dani. Orain denak pare-parean. Portugalete pitin bat atzeratuta. Antxopa, hirugarren kaletik. Begira Jimeno, makurtuta, Zierbena, 52 palada, irtera honetan. Begira Jimeno, arraun altzaz. Jimeno gaur, etxean. Castroko semea baita bera. Hemen da, Zierbenaren kuadrilla. Eta aipa dezagun nola ditugun mutilak gaur aldaketa desiente eginda Azunzunegi, 5 aldaketa ibon. Hori da, gure zerbaiten bila gaur estriborrean 2 mutil sartu ditu, 3. Andres Peña eta 5. postan Ignacio Fernández, eta baborrean berriz, aurreko hirukotea aldatu du. Elizondo, Álvaro Gallego eta Alberto Vidal dira lanerako. Zumaia, bigarren kokatu da, Zierbena buruan da orain, segundu batera Zumaia, eta San Pedro Portugalete bira, eta Zumaiari dagokionez, aipagarria, gaur frantzesek ez duela aldaketarik egin, atzokoak berriro lanean. Hori da, aldaketarik ez, espaldiko leloari edo jarraituz, ondo dabilena, mugitu ez, atzo emaitza ona lortu zuten, gaur, karambola bat behar dute, oraindik 3 estropa falta dira, eta horrexen bila, telmo denuntzia. Zierbenak errenta lortu du, zabaltzen ari da gainera, irudietan garbi ikusten dugu, lehen kaletik, eta hemen jarrilera ontzia. Aldaketa txopan, Mantzebon, gaur patroilanetan, atzo Karpintero, eta beste 2 mutil ere aldatu ditu Angel Gomez entrenatzailea. Hori da, Estriborrean gorka lobato da, maztatoztan, eta hor espaldan, hor txapela zuriz ikusten dugun, Anu Arbe eta bestetik esan, Angel Gomezek konfiantza handia duela Mantzebonekin, eta Karpinterok esperientzia gehiago izanagatik, itxaso zabalean ere jartzen duela. Mantzebon. Hor kupoekin du, arazoak gizonek beti esaten dugu, eta araudiak dio, propioak 5 izanik, arrobikoak izan behar direla 5 gizon, eta hortxe du, bere koska, eta hor dabil. Gero rotazioekin eta ontzia ondo eraman nahi, eta bueno, eta hemen San Pedro orain bai erabaki du Arostegik rotazioak egitea, patroia ere aldatu zuen, atzo ondo ibilitzen gaton, gaur berriro Mendizabal eta beste 3 aldaketa ere bai. 3 aldaketa eta azken estropadetan erabili duen 14 goia klasiko, San Pedro zalek dagoeneko buruz dakitena, gaur itxasoratu du Arostegik, eta Karbalida eta errotalanerako dira horrean, eta Estriborrean berriz Josu Beristain. Zierbena estropadaren buruan, Zumaia segundu bakar batera, San Pedro 3 eta Portu sufritzen atzerapen desentearekin. Eta hemendik aurrera ibon, Zanbuluka ikusiko ditugu ontzia. Hor San Pedrotarren ontzia ikusi dugu, Zanbuluka eta aurrea zen mugimendu bizi zituen. Ea goazen Unai Osa Zumaiaren patroiak estropadatarian esan diguna zuei eskaintzera. Bueno, atzoko estropa oso nahi izan zen. Portugalete pena, bigarren intzula hor puntu batzuk algen iskirelatea. Oso bizirik atea ginen atzo, ez genuen espero tanda irabaztia. Ez genuen joan ekipo bat normalia tanda gutxitan irabazteu. Eta hoxe, oso guztien genuen arraunean, konfiantzakin eta ondo atea izte egun. Bak egun nola gauen, gu egunetik egunea saiatuko geha gure honena ematen. Eta, ikusiko nola irizte gehan. Zaiak hau playoffeko txartel hori lortzia, baina,
nik uste estropa, beste auta beste bi gelitzeia. Eta, bueno, albaldi madeu lortuko dugu, eta bestela, nik uste Portugaleten aldia egotia kalak, porque han kaletik alea esko bariatzeaka, eta suerte pixkatu duki euskeu, igual, zeiteak egon. Ibai Zabaleko uretan ze gertatuko den, hori hurrengo asteburua jakingo dugu. Larun batean Anbilan bandera jokatuko da, eta igandean Portugaletekoa. Momentuz, lehen luzearen bukaerara etorrita, Zierbena eta Zumaia buruan, San Pedro 3-4, Portu 4-5. Portu asko galtzen. Eta lehen Zumaia ikusi dugu, 35 palan, eta zeinen ondo ari zen, arraunketa bukatzen. Begira hor, ze mugimendu dagoen, bizia. Portugaleteko 33 puntu, aurretik Zumaiako 26, 7 puntu. Hor dago aldea. Ze patrontzalan gaur, hori gortzen eta zuzen eramaten eta hortxe bila. Hemen dira balizak eta ziabogak egiten ari dira. 5-0 Zierbena eta Zumaiarentzat. San Pedro bat gehiago, 5-0 Portugaletek 4 gehiago, 5 eta 11. Ea orain. Beste estropada bat orain. Era bat ezberdina. Momentuz, gauzak ez dira aldatu. Zierbena buruan. Segundu batera Zumaia 2-3 San Pedro, 5 Portugalete. Zain dezagun besteak beste orain San Pedro lehenbiziko luzea honegi ez du egin, baina askotan errepikatzen du. Ematen du lehenbiziko luzean kosta egiten zaiola, eta gero azten da. Makina arrankatu eta atzetik aurrekoarekin. Zumaia Zierbenaren parera etorri da. Hor da. Hor segurazki korronte handiak izango dira hor. Hendik ordu bete falta da. Itxasberako, baina korronte handiak. 91ko koefizientea gaur eta alaxe da bai. Andoni tiradorekin itzengo dugu, ondo baderitzo zuen lankideak. Hemen aldamenean bai daukat, egunon, Portugalete. Egunon. Denbora pixka galduta, lehen luzen, eta orain ez tozu errekuperatzen, Bai, nahiko gaizki atera gara eta hor gabiltza, kateatuta distantzia horretan. Atzoko emaitzarekin konforme, 10garren, baina Zumaia asko hobeto, Bueno, alde batetik, bai, bestetik argi dago gure lehia Zumaiarekin dela momentu honetan eta alde horretatik ez genuen asmatu. Andoni, geroz eta gutxiago falta da, 3 estropada, badirudi helburua lortuko duela jarrierak, Bueno, oraindik falta da. 3 estropada dira, gainera gero azken biak gure eremuan, hor normalean alde handiak egoten dira kalen artea eta arriskutsua da. Aldeak aipatu dituzu, aldeak somatza dituzu estropada eremu honetan? Ez, momentuz ez, baina egia esan oso gutxi egin dugu orain arte. Sorterik onena jarrieran entzat. Eskerrik asko. San Pedroren lan aldatu da. San Pedro bai orain hobeto. Zierbena eta Zumaia gainditu egin ditu eta estropadaren buruan da. Kalitik entzuten duguna, Jimeno da. Zierbenakoen patroia lehen kaletik. Eta Portugalete ez beste 3 ontziak, estriborrera etorri dira, itxasoak ematen du bestaldera markatzen duela, harlarri bili, izea iragarria ipar frantzesa, ditzen zaiona dago, eta alako hori kontu dago. Ontzi bat garbi. San Pedroren errenta hor da. Portugalete 7 segunduko atzerapenarekin. Ea ba. Jimeno, herriko semea esan dugun bezala. Eta aipa dezagun baita ere nola diren playoffari begira. Zeren hemen Zumaiak playoffan du burua, hori da helburua. Portugaletek ere bai, babestea, gora begira ez dago beste zereginik. San Pedro 60 puntu ditu, Portugaleteko 33. Nola dira gauzak, Galizian 2 estropada falta dira, eta Aresek atzo lidertza hartu zuen. Ares eta San Bertolameu 114 punturekin dira, eta aprobado Karamila 107rekin. 2 estropada ematen du urrutitxo, koska dago. Hango aurkariak hoiek izan daitezke. Bestalde, gure bigarren mailako ligan, KAE ligan, Ondarrutarra txartelaren jabe dira eta nagusi. Gaur azken estropada Bilbon, Donostiarak 126 puntu, Getariak 135. Gaur aurretik sartu behar nahi eta nahi. Aurretik sartzen denak lortuko du bigarren txartela, bai. Non da gaina prestigio handiko estropadan, pila Bilbao, Bilbo iria banderan.
festa giroa Bilbo eta begira. Honek esan nahi du lehia badagoela azpitik ere, ikaragarria, ez hemen bakarrik goi mailan, baizik eta bigarren mailako ligetan ere badagoela, saltxa eder. Eta entrenatzaile hauek, zeharka begira, Angel Gomez, Patxi Frantzez, nola ez, beko liga horri, begira nabarmen. Zumaia 3. tokira jetxi da, San Pedro buruan, Zierbena 2 segundora, Portu 8. Portu orain galtzen ari da, azkeneko minutu terdi honetan, orain sartu da zuloan. Horrolatu koskoren bat hartu du matze honek. Bueno, mentxe dira, zer 1 metro besterik ez, 160 San Pedro, gaurretik da torreta. Habek dagoeneko San Pedro tarrak playoffetik kanpo eta gainera esan egiten dute irailera begira eta Kontxako Sailkapen estropadari begira nabarmen. Prestaketak eta danak. Kaixa Banderaren 4. edizioa da gaurko hau, eta momentuz lehen txanda honetan, ea ba, Olatuan San Pedro, San Pedro 4. kaletik lehen tokian. Ziztu bizian sartuko da. Hortxe dira, Ugaitz Mendizabal eta bere mutilak maniobran. Ea ba, 10-0 bederatzi. San Pedrorentzat, Zierbenak 10 eta 12, Zumaiak 10 eta 15, Portugaletek 10 eta 19. 10 segundu. Begira Zumaiak aurrekalaria, Zipri lortza, horretik, arraun aldatu, horretik jarri da. Askotxo galdu dute, Zumaia eta Portugalete 6 eta 10-era. Eta Zumaiaren sentsazioa, Miguel, arraunen txukun bai, itxasoan ontzi hor gonkin abigatzen duela, hor barruko kamararekin ere ikusi dugu, hankekoak eta zeinen ondo bukatzen da patxaraz, baina indar falta edo antzematen da. Orain batez ere, Orain bigarren estropada erdian izaten ditu Telmo de Muntziak lan gehienak. Orain Brankaz, beste erabateko lana, bien bitartean hor duzu errepikatuta Ziaboga, lan erditako maniobra izan da hori. Aurrekoa, arraun aldatzen, guztien buruen gainetik, hori garrantzitsuena. Trebe. Eta horretarako beste detaile izaten da, estrapua ere, aurrekalariak, beti ere, handuxiago eraman behar izaten du. Ea ba, Zierbena hor da Bilba, 2 segundu besterik ez, San Pedro buruan. Eta egia zen, ni behintzat zerbait gehiago espero nuen, Zierbenaren kuarila ikusita, eta badakigu beti izaten dugu, Zunzunegin muga batzu badituela, kupoekin eta baina koska handia baitago. 9. Zierbena da 65 punturekin, San Pedro 5 puntura da, hurbildu egin da, eta gora 8. Kabo, 79ekin, 14 puntu gehiago. Eta Zierbenak 9. tokian bukatuko du liga, eta gainera datorren asteburuan. 9. eta 10. abuztuan, Kito, hor bukatzen dutelako. Bermeon eta Kortingles banderan ez dira izango. Eta 9. ere, argi, horrein dizultatu gabea dauka eta, ni neronek ere bai, Mikel, batetik ontsi txikietan, aurten ikeragarri ondo ibili delako, eta batez ere, iaz irailean, badakigu, ze okazio izan zirenan, plantilla guztiz eraberritu du, edo, eman dio fitxak eta on batzuk egin ditu, desente, Zuntzunegik, eta hori, sailkapenean momentuz, ez da gauzatzen ari. Felix Aizpurua, Zumaia, egunon. Bai, egunon. Beno, atzo Hondarribian, emaitza ona lortuta, mutilak nahiko posik ikusi ditut goizean, Bai, atzo Hondarribian emaitza bikaina, tanda bat irabaztia beti da, gauza handia, San Miguel Ligan batez ere, eta nik jarriko nuke San Miguel Ligan tanda bat irabaztia, Turrian, etapa bat irabaztian pareko dala. Bai. Irabazi bakarrik ez, beste traineru bat ere sartu zen hor, lastima Portugaleterekiko aldea etzala oso nabarmena izan atzokoan, Ez, bentaja politiatea ziren, baina tartian Kaboko ontzila sortia lortu zen, gaur ere ikusten dugu, Kabo Portugaleten momentuz atzian daula, hola maitzen deun, da tartian beste ontzi batu beste zarte zaigun. 3 estropada besterik ez, zeuek lanak bukatzeko, zer espero duzu Maiak Ibaiko estropadetatik? Egia esan berbaldin bat, hankak lurrian dazkeula, lana zaila dago, baina matematikak ematen du bitartian, puntu horien bila jarraituko dugu. Ilusioa ez da inoiz galdu behar. Ez da falta ilusioikan ez. Sorterik onena, Felix. Eskerrik asko. Ala izan behar da. Jarrera, Bai. Eta Zumaiaren alde, esan behar da nire ustez dintzat, oso ongi lehiatzen ari da.
Jetxiko da edo ez da jetxiko. Ez dakigu hori oraindik, baina lehiatzen ari da. Azken jardunaldira Hori arte da. lehian sartu da, burua makurtu gabe. Ez dela joaten bada bera, ez dela paregarri bilita gero. Hori hurrengo urtera begira ere, horre, bueno, San Miguel Ligan, lehenbiziko txanda honetan horrela lehiatu izanak, bueno, Kuadrillaren mutil- jarraipenari bai, begira, bai, mutil gazteak puntua izan da, ematen du. aerobikoak eta bar, oso baliotsua da hori. Baina oraindik biziri dira. Zierben orain brankaz, estropadaren burua hartu nahian, lehenbiziko kale honek, horre hemen eskolera hori libratzen denean, barramutur hori libratu da ez du fama honik, batez ere ondoko itxasoarekin eta errepunpa handiak sortzen dira. hemen dira ba. Castro ere aipatu beharko dugu. Castro hemen da berriro, 3 urte pasata gero liga. Eta Kaixa banderarekin, jakina gaur, 2009an liga irabazi zuen, Lamarinerak, eta 2013an maila galdu. Eta orain Horren kae bat mailan, ligan zuloan azken tokia. zuloan, Beraz, jeitsi, 3. mailaran nolabait esateko, eta berriro eraiki beharko dute hor kuadrilla. eta kezkagarriena, eskae bat ligan eta azkena izatean nire ustez ematen ari diren itxura. Horrentxe esan dugu, Zumaia azkena bai, baina ze itxura ona ematen ari, nola ari den lehiatzen, Castro guztiz bestelako. Bakai aldean geundela, esan beharra daukat lankidak Castroen inguruan ari zaretelako, nik Ignacio de Diegorekin hitz egiteko aukera izan dut, eta bera oso triste aurkitu dut, berak esan dit, bai, jaitsiko gara, maila galduko dugu, eta ikusiko dugu aber etorkizuna nola etorriko zaigun. Bueno, eraikiko dute. Geuk ere hitz batzuk egin ditugu hor, herriko horrelakoetan agertzen direnekin, benetan ontzia maite dutenekin, da badituzte asmoak, hurrengo urterako. Berriro, BB-etik azteko lanez. Baina gogorra da, goi Oso gogorra mainatik ere. zulora joatea, oso gogorra. Bueno, eta esan behar da, lehen ere badakigu nola ere ikizen, traineru ura batez ere, diruaren poderioz bakarrik, eta orain, nire dutzen zait, orduko lanen ordainak direla, Bueno, San Pedrok egin du ziagoak azkarra. Bai, Zierbenak hortartea lortu du, 3 segundo. 15:41 izan da Zierbenarena, San Pedrok 15:43, Zumaiak 15:47, Portuk 15:43. Portu gaur estabil. Zumaia bera bi traineru aurretik da. Gaur Zumaiak Portugalete irabaziko balio, azken 8 estropadetatik, Zumaia 6 aurretik izango litzateke. Zarautzen, orduan Portuk, atera zuen burua, eta Zumaiak pekatua edo sorte txarra edo nahi den bezala esan, Getxoko eta Donostiako estropan. Orduan lortu zuen puntu abantaila nabarmen. Oazen Zierbenako egin. Nahi du Jimenok, hemen etxean, bere herrian. San Pedro lehen, bigarren luzean orain hasi da. Atzetik aurrera eta burua orain bukatu batez du, ere. ea orain. Horrek ikusten da, eroblatu da, estriborte izartzen dela, ipar mendebaldetik bezala. Ari da hurbiltzen San Pedro. Bai, Zumaia ere, sortzire ebili da. Olatuaren eragina izango da, 2 segundo horiek. Olatu hartu ez hartu. Jose Manuel Oiarbide, San Pedro, egunon. Egunon. Bueno, atzo zer datu zen Hondarribian. Bueno, gertatu, etzan ezarre gertatu. Kanpoa joteko luzia gaizki biligilan, eta gero bueltan oso ondo biligilan. Baina, bueno, etzan ezarre gertatu, kamilloak ginen, eta probatu bizka jendia, eta posi jarri. Gaurkoan ikusten ari gara borroka bizian Zierbenan txanda irabazteko, Bai, borroka bizian hor gabitza, hirugarren ziagoan ez du oso txukuna egin, pasa ingia pixka bat, baina nik usten dagoen segundu batea gatozela, eta, bueno, bueltakoan beti esperantza izaten dugu. Aroztaik rotazioak eginez, zer gatik, Bueno, suplente daudenerako egon dira gaixorik egon dira batzuk, eta atea bihartzean noiz baita, eta atzo atea zituen, eta atorren hastian izango dute beste oportunidade bat, eta ea bestela gauzetan pentsatzen. Sorterik honen alibierentza. Bale, eskarrik asko. Badator berriro, Libia trainerua. Honesta hasta adentro, Bai. izan du
patroiak eta ea ba. Hor ziagoan ikusten du nola pasa den. Aurreneko tokian daia dani, buruan. Hau maniobra errepikatuta. Eta San Pedro, bigarren luzean bezala, laugarrengo honetan ere, hobeto datoz. Atzetik aurrera. Lehenbiziko kale hori, orain Zierbena doan inguru horretan da minutua lehenago. Etxaik gehiagik gustatzen, Zekina dezenteko izaten du. Portugalete bera ere, Ziabogan 12 segunduko atzerapenarekin zen, orain 10-era. Eta baia 6-ra. Horri ikusten du, txasoak zerra eskatzen duen eta nola tiratzen duen, nabarmen. Txandako beste protagonista ekarriko dugu, José Luis Barkatu Herreria, Zierbenako presidente, egunon. Egunon. Bueno, estamos viendo una lucha bastante intensa con San Pedro por conseguir ganar esta tanda hoy. Sí, a ver si somos capaces ahora de puntas para adentro y somos capaces de recortar el tiempo que nos lleva y somos capaces de ganar la tanda. En Hondarribia ayer vimos en Zierbena en último lugar, no sé si quieres hacer algún comentario al respecto. Bueno, la calle era muy mala, el día no fue lo más adecuado que tuvimos y bueno, tampoco nos salió lo mejor posible, no hay que echarle la culpa a nadie. Muchos cambios, se estaban pensando en otras cosas. Sí, bueno, de hoy, de ayer creo que son 4 o 5 ¿no? Exactamente los que ha hecho, sí, más o menos 5. De cara a la Concha. Bueno, la cara a la Concha, primero vamos a terminar la liga y después ya pensaremos en la Concha. Suerte. Venga, Carlos. San Pedro aurreti dela, San Pedro ondo aprobetsatzen ari da laugarren kale hori, aruntza doaz denak olatutxoak aprobetsatu nahian, segundu batera hurbildu da Zierbena orain, Erne, Zumaia 7-8 Portugalete 13. San Pedro, Zierbena, hor da lehia, jaun Andreok, Libia. ala dirudi. Metro asko, egin behar izan ditu Zierbenak eta garbi. San Pedro nagusi lehen txanda honetan. Zierbenaren aurretik, Zumaia oraintxe heldu da. Eta baita ere, Portugalete. 20-43, San Pedrok, Zierbenak 20-45. Segundu bat pasatxo, bat eta 11 momentuz hori da daukagun datua. Zumaiak 20-50, Portugaletek 20-56 jaun Andreo. Iragarkien ostean, bigarren txandan lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Orillo, laugarrenetik Cabo da Cruz. Agur bero bat berriro, ikusentzule hoi. Antzemango zenuten pantailan, Gaztainazpi launa idala berriro lanean. Auzolanean eta... Maonezko lanean, baina garai bateko lanklasetan, Maonezko baltza gantzita. Aizpurure bai, gailunak igotzen da. Ondo, lanean jardun beharra dago hemen, urte osoan. Saio ona prestatzeko aldala ikusei eskaintzeko. Bueno, San Pedroren erreferentzia hor da, 20-53, eta orain bigarren txandan, atzoko lehia oso gustagarria gertatu zen, niri bintzat ala iruditu zitzaidan, eta atzo hori jotarrek pausutxo bat eman zuten, txanda ondo irabazita, eta ea gaur, lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Astillero, Kantabriako ordezkaria, hemen, Castron, hirugarrengotik arituko dira hori jotarrak, eta laugarrenetik Cabo, beraz Galiziarrak, estropa eremuaren bi ertzetatik ibon, irregulartasun horrekin bukatzen duten, ez baita erresa antzematea, aurten Galiziarrek noiz egin behar duten estropada egokia ibon. Ez, urte hobea ikusi dizkigu, eta orain, abuztuko bigarren txanda hontan, databek oso bereziak izaten dira, traineru hauek, goikoak eta bekoak ez bezala, batez ere prestaketak eta entrenamentuak irailera begira daude, irailera, zailkapen estropadarako, 10 egun falta dira. 10 egun, besterik ez. Eta hori, esate baterako, Galiziarrek, Tirangoek esan egin digute. Zazte honetan, ezken bi asteetan, entrenamentu ikeragarri gogorrak ditugu, gero igual ez dugu asmatuko, baina helburua uraxe baita. Ligan, aseguratuta daukago, eta, bosgarren izan edo 6garren izan, beti hobe, 5garren bukatzea, baina Galiziarrentzat, nolabait urtea, etxeko lehiei begira, txapelketan eta Cabo nagusitu zen, Teresa Herrera ere joan ziren aurten, Espainiako txapelketa alde batera utzita, eta han Tiran nagusi, eta bueno. Hemen bere irregularrean ere esan behar da maila eman dutela. Eta Tiranek Cabo baino hobeagoa ligan, horregaiti doa 6garren eta Cabo 8garren. Eta baita Astillero, Astillero kekaino ustalia zoragarri egin zuen, behinbizta aurpegi bat erakusten ari da, atzo hobea.
Eta hori berriz atzo estropa txukunetik gorakoa. Espaldak beti abante, suave. Zabairakoi. Finka ingabe. Ez, hortxe mesua. Beti abantean. Erne bandera txuria. Gorria, ba! Bai. Kontuz, baina honekin, altxa bezain azkar. Bai. Zat. Derrepente bera. Aukeran, hau hobea. Bestea baino. Dudarik gabe. Ea ba. Laua pare-parean. Orain hemen, ur gozoa izango dute. Urgaina leunantxekoa. Eta minutu terdi honetan aprobetxeatu beharra daukate leunaldi hau. Gero ontziak, zanbuluka hasiko diret. Hori jotarrek aurretik sartu nahi dute branka. TPS-ak hori markatzen digu, segundutxo bat badela. Eta hemen tiran, gaur Osak Elkanbadoz entrenatzaileak 5 aldaketa egin ditu. Hori da. 3 estriborrean, Roberto Carlos Costas, Tomás Casas eta Kevin González. Sartu du Pagorrankekoa ere, aldatu egin du. Pablo García eta bestetik, urte osoan egin duen beste aldaketa, aurrekoa. Hortxa eri dira, gaur lehorrean den Ermelo, eta Fontela Gaztea. Eta Gaztea. Ia azte bukarero egiten duen aldaketa, Bakoitzaren zat estropada bat, azken hilabete honetan bai. Hori jo, 2 segundotxo, alde. Bai, atzo ere oso ondo atera zen. Hori, horre konfiantza ematen du, Orain arraunketa asentatzeko orduan. Hemen Astillero, Dani Perezen taldea. Honek gaur Iban Gomez kokatu du patroilanetan, Kastanedo kanpoan utzita. Eta beste 4 gizon ere aldatzea erabaki. Estriborrean 2. Estriborrankekoa, Daniel González gaur eta espaldan. Beste muturrean, Jose Ramon Duran. Eta Laborrean, David Pérez veteranoa, horre espaldan ikusten duguna. Eta Daniel González 5. tostan. Kabo atzetik dala berriz. 3 segundo galduta, 11 bat. Hori jo buruan. Bai, eta diferentzia politarekin, Ia 2 minutu eta goneko 2, 3, 4 segundo, abantaila polita dira horiek. Oxean Olazkoaga, buelta batzuk eman eta azkenean azte bururako asmatzen edo, behintzat lehen baino hobeto eta aldaketei dagokienez ere, mugimendu gutxi. Gutxi, ustalean eta abuztu hasieran ikusi genuen, hortxe rotazio asko eta bar. Gaur bakarra, gaur Arratola, Xabier Arregi, sartu du, estribor espaldan, eta hendik Alberdi berriz, brankari lanetan da. Alberdi ere, estriborrean, komodin edo anketik ere ikusi genuen, espaldan, eta orain, eskeneko estropaetan, brankari. 2 minutu terdi, luzearen erdia eginda, eta horiok 11 bat tirani, eta 5 segundu Kabo eta Astillero hori. Hori seinale ezin hobea da, hori otarrentzat. Eta txarra, besteak beste, Kaboko gorrientzat. 3 aldaketa egin ditu gaur Gustavo Vázquezek, Ibon. 2 estriborrean, kontrankekoa, Anxo Martínez, hor, maztatostan ikusten duguna, eta Ramon Blanco sartu ditu. Eta, horrean berriz, beste aldaketa eskotan egiten duena, Cristian Laino da, barruan, eta Jose Ramon Muniz, uste dut, ligako arraunaririk veteranoena, Roi Tamaika urterekin, lehorrean. Aztarte agora, Lau. Bueno, Astilleroko patroiaren hitzak ekarriko ditu orain zuen pantailetara, Dani Pérez, Galiziarra bera, eta hauesek Zaragandarari estropada aurretik esandako. Ayer, la jornada de ayer, pues nos salió bastante bien, resultado bueno y sensaciones fueron buenas. Y bueno, pues nos queda un poquito confirmar que somos capaces de hacer 2 jornadas seguidas a buen nivel, porque ya vimos un poquito en las semanas anteriores, sobre todo en Zarauz, que hicimos bueno sábado y malo domingo. Pues venimos con ganas de hoy volver a confirmar un poquito el nivel de ayer. El resultado puede ser diferente, pero intentamos que las sensaciones a bordo sean buenas igual. Y no parece que haya tanta altura o bajando respecto a ayer, pero bueno, va a ser una regata de mar. Seguramente haya algo que se pueda aprovechar o que otros puedan aprovechar, y si estamos confiados, si remamos con aplomo igual que ayer y con tranquilidad, creo que podemos hacer una buena regata. Estropada ona, hori jo ari da egiten, bi traineru tirani, 8 Astillero eta Kabo. Oraindik 4 minutuko lan egin dute. Oso ona ere. Benetan aipagarria da. Horrek esan nahi du, ontzia joan egin nahi duela, eta ongi nabigatzen ari dela. Jakin badakigu gainera, Mikel, guk gauzak ere jakiten ditugu, azte honetan ontzia kargak eta zerbait ikusi dituztela, zerbaiten bilen, normala den bezala.
Kanpora ritmoan ere, 36 palan, Gaurtzi hori oso ondo ari da. Atzo ere bai eta gaur ere antzematen dugu badoala. Hori da. Eta lehenbiziko ikusi luzean... besterik ez dago, non diren aurkari. Lehenbiziko luzean guztia goaten dira gainera. Ega ziagoa. 4:49, aurre zierrenak 5-0-6. Ziagoa ere ona. Tiran Xabaltxo aukeran, baina geratu gabe. Beste biak estutik. Cabo eta Astillero 9, 3 traineruko atzerapena. Hor ia zeharka sartzen da olatu. Zeharka ez? Gero zuzentzen da pixka bat. Luzeak aurrera egin ala. Baina horria trabe sartzen da, beira. Maniobra ostean tarteak ora. Hori jok Tirani 7-8, Astillero 9-10 eta Cabo ia 11. Oriotarrek konfidantza behartzuela. Oriotarrek, Zarauzko batez ere bigarren estropada txarra eta gero, pentsa 10. izan zen. Orio, Zarautzen. Zarauzko estropak Orion duen pixu berezi horrekin. Eta kontxa atari honetan hause behar du ba. San Nikolas ontziak. Eta beste datu bat, lehen luzeko lana konparatzen baldin baditugu. Cabo eta Astillero, eskas, eta 6. da 7. Hau, Zumaiaren zat, argitxo bat, bada behintzat. Horrela bukatuko balitz, beste 2 puntu, Ea orain poparean. Bitartean Sara Cobo, Astilliroko ordezkariarekin hitz egingo dugu. Egunon, buenos días, Sara. Buenos días. Bueno, ayer buena regata en Hondarribia y como nos contaba Dani, antes de comenzar esta regata, el objetivo los domingos es pues demostrar que también se pueden hacer buenas regatas los 2 días. Sí, la verdad que los sábados normalmente por norma general nos salen bastante bien y los domingos nos queda rematar y bueno, estamos ahí Tirán y Cabo con nosotros bastante iguales y a ver si conseguimos por lo menos quedar segundos porque Orio va abarcando cabeza de regata, va bastante lejos, pero bueno, por lo menos quedar segundos y quedar contentos después de un fin de semana. Bien. Excepto Orio, tú lo acabas de decir, tenéis una pelea ahí bastante interesante entre Astillero, Tirán y Cabo. Hemos visto que los tiempos de la primera tanda podrían ser hasta beneficiosos para Zumaya, por ejemplo. Vuestra resultado de hoy, no sé qué valoración podríais hacer al respecto. Bueno, habrá que esperar a que acabe y una vez que estén los resultados valorar. Sí que es verdad que hay tiempos ahí que, bueno, benefician a la primera tanda y habrá que esperar y a ver qué queda con Tirán y Cabo, que estamos muy iguales. Campeonato de España, hace 2 semanas aquí, ya vimos que bueno, que una ola podría cambiar todo de arriba abajo. No sé qué opinión te merece este campo de regateo, Sara. Hombre, la verdad que Castro me gusta, es un campo que después de muchos años la CT vuelve aquí y contentos. La verdad que las regatas en casa gustan, que no sea el Astillero, pero está bien, la verdad que bueno, Campeonato de España todo pudo pasar y aquí pues vamos a intentar aprovechar al máximo. Suerte. Gracias. Hor dugu ba, Leia Zorrotza eta Orio errenta zabaltzen, eta nola gainera. Eta atzeko danak hor bildu egin dira orain. Luze eskatu zirakon. Referentziak emanaz. Berotu dala irakoitz. Berotu zaigu irakoitz. Errenta ikaragarria da. Lana eskatzen eta luze egitzeko. 4 traineru, 3 aurkariei. Horre ze konfiantza ematen duen, ez dago sinistu ere egiteik. Ikusi kontrarioatzen eta batez ere, segurtasuna sentitzen du arrauneak, egiten ari den hori, ondo egiten ari dela. Horain zuluan bukatu egin behar dute. Olatu etorri arte. Eta itxasoak nahi ez badu ez da olaturik ez du ematen. Olaturik etortzez bada, ez du inor gartuko. Segi lanean. Gainen da gainetzea, no te precipipes. Sigue remando palero. Gainen da gainean, Si va encima. No te atasques, largo, Josa. Ondo. Hogeita hamasei palan. Oriotarrak. Pide trabajo. Eta Astillero, azkena da momentu honetan. Ea ba. Arraunak eta kirolak, Miguel gauza bat du ona. Estropada on batek gainerako guztiak ahaztu ez, baina animo egoera zeharo aldatzen dutela. Ea nola bukatzen duen Oriok estropada, baina horrelako aztebukera batekin. Piztu egiten dira, orain arteko... ikaragarria eta oso momentu garrantzitsuan. Donostiako Leiaren atarian.
Eta atzetik berriz gerra bizia, Gerra bizia. Eta Kabo eta Astillero, Zumaiaren denboretan, 2 segunduren gora beran. Hor izango dira, Zumaiarrak eta Portugaletekoak pantailari begira. Alberdi. Errenta itzugarria, San Nikolas ontzia. Pasatxo aukera eziagoa. Zabaletik, bai. Garba daulatuan. 10-0 izango dira. Zilean ere bai, lehenbiziko kaletik. Bigarren kaletik, ez dakit, urdinak ez diren izan. Hobekien atera direnak, baina 3 oso parean dira. 12 segunduko atzerapena. Tiran orain azkera. Patroiei nola antzematen zaien gustora doazenean, Itz berdinekin, tonua. Tonua ezberdina izaten da, zeharo. Alai. Egira, ondo bukatu da. Palaz bukatu bestearen bila joan aurretik. Hemen zelkapena. CaixaBank bandera jokoan, Castroko uretan. Oriok lan erditan 10-0, Sanperokin 9 segunduko tartea da. Zerbera, Kabo, Astillero, Tiran, Zumaia, Portu, baina ikusten duzuenez, 3. 7. gora, 3 segundu bakarrik eta bate daki, nola bukatuko dena. Suso Núñez, daukat hemen aldamenean, Tiran, egunon, buenos días. Buenos días. ¿Cómo estás viendo la regata, Suso? Pues dura y muy igualada esta tanda, ¿no? Quitando Orio que se ha ido, pues nosotros estamos ahí con Astillero y Cabo y también con los tiempos de San Pedro la tanda anterior y Ciervena, pues ahí peleando por estos puestos. ¿Te parece este campo de regateo que puede marcar diferencias? Hombre, aquí un poquito siempre es raro el campo que sea igual para todos, ¿no? Pero bueno, es un campo bonito y es un campo que la verdad que da gusto volver aquí después de unos cuantos años. Me gustaría saber tu opinión, si es breve, con respecto a los candidatos al playoff de la Liga Gallega. Bueno, pues parece que la Liga Gallega está mejor que nunca. Creo que llegan hoy igualados Ares y Meira y tienen 2 regatas para decidir, ¿no? quién va a ser el campeón de Liga, ¿no? Para el playoff, pues bueno, van a tener un hueso duro, que es Ondarroa. A ver también la otra plaza que queda de la RC y desde luego que a día de hoy Portugalete tampoco se lo va a poner fácil, pero creo que a ninguno. Pues mucha suerte para hoy, Suso. Venga, nosotros. Suso Núñezen valorazioak. Beti egokiak. Bueno, hori jo lanean ari da hasieratik gainera. Ez dago hemen goraberarik. Gehiago dira eta tartea zabaltzen ari dira nabarmen. Segundu hori Jose Barrioten. Irakotze referentziak emanez Josani, erritmoa ere esan dio, entrenatzaileari. Ontzi batzutan entrenatzaileak berak eramaten du, bai, gaur egun badira. Horre, oso aparato modernoak eta hanketako tostan jarri. Eta arraunaren giro bakoitzarekin hartzen du erritmoa. Kasu honetan, horiok patroiak ematen ditu. Beste batzutan hankekoek eramaten dute. Hala da bai. Eta beste batzuk izugarrizko burua dute. Eta balada kontatzeko sistema automatizatuta dute eta zoragarri eramaten dute. Nik izango du, Mikel, Neronek erlojuarekin. 5 segunduan, 3 palan, 36 palan. Eta azkenerako, horta jarri ezkero, erlojuarekin eta gutxi fallatzen da. Bueno, hemen dago. Oparaketan begira, Orio, Cabo, San Pedro, lehen txandako garailea, non den, 18 segunduko tartea legokeo. Eta horrela jarraitu behar dute hori jotarre. Baten minik egin gabe aurri horri, ia zuritasunik ez da ikusten. Horrein nekea etortzen denean, garrantzitsua ansiedade hori eta kontrolatzea. Galdera da, ontzia horrela ikusita, olako aldaketa ederra eta positiboa eginda, zer gaitik ez, lehenago, orain ikututako hori edo, ez? Auskalo, Mikel. Ez da errexea eta gu errespetu osoz, noski, nori eta aizper hori, zer esango diogu. Baina, ez? Baina. Bada, iztegian aditz bat, asmatua ditza, bai, eta entrenatzaile gutiek, ea asmatzen dugun da, asmatu zer da, prestak eta fizikoa, arraunketa, neurriak, arlo psikologikoa, guztiak, bai, tekla guztiak batean. Tekla guztiak ikutu behar dira ondo. Eta egoki. Eta kontxatarian, segurazki urteko astebururik onenak ateatuko dute. Hori
Bai, noski. Ikustea besterik ez dago, non direm ez da aurkari denak. Oso urruti. Oso urruti. Eta bestetik, Zumaia, Astillerorekin eta bai, lau segundo atzetik. Diferentzia gora. Ea orain ziagoa, lehenbizikoan asmatu egin dut Oriotarrek, bigarrean gehiegi ez, ea orain kanpoan. Gero gaina Zierbenaren datua, 15:41 eta hori txikitu ingo dute, gero gainera badakizu San Pedro gaurre hartu diola Zierbenari. Hendik Alberdi. Hor da hori jo. Abante orain. Orain Argibili, sartzen bigarren kaletik izango dugu eta izango da Astillero. Beti ezaten dugu olatu bat gehiago, gaur ez, gaur bi gutxien. Bai. Gaur begira olatu, ia trabe sartzen da, gero zuzendu egiten da. Cabo 16, Tiran 21, Astillero 22. Tarte denetan aipagarria. Bakarren bat, banderarekin pentsatzen igualazio. Eta tarteak ikusita, ontzia hogei, Kabori 18, Astillero hori 22. Diferentzia ikeragarria dira. Bandera lortzeko moduko zergatik ez. Hemen dira Kabokoak. ¡Sigue esto! Bueno, atzetik aurrera Kabo, bigarren kokatu da txandan. Bere laugarren kaletik, San Pedrok ere laugarren kaletik ederki bukatu du gaur. Ea ba. Kabok, askotan gogoratzen dugu, aurten bere irregularrean etxeko estropadan hirugarren egin zuela. Alegia arpegi ona erakutsi duenean, ikusi da hemen duintasun osoz behiatu dezakela. Eta Dani Vázquez, Kaboko ordezkaria, hemen dago referentziak emanaz, 5 días. Hola, buenos días. Decía que estabas dando referencias. Sí, estamos en eso, en los tiempos y dando las instrucciones y lo que pide la información, darle a Gustavo todo lo que podamos. ¿Cómo estás viendo esta regata de hoy? Bueno, mejor que ayer, evidentemente para nosotros. Vamos ahí a luchar por esta tanda, pero Orio está marcando ya unas diferencias grandes. Y nada, luchar, disfrutar, que es a lo que venimos y bueno, intentar en la clasificación sumar puntos. ¿Qué le pasó ayer a Cabo? No se sabe lo que pasa. Evidentemente lo que se vio es que hubo un chubasco que entró y entró exactamente en la segunda tanda y eso pues nos perjudicó. El viento andaba a rolar y bueno, cambian cosas, entonces pues no salió bien. Hoy hay que probar. Hoy hay que probar, claro que sí. Mucha suerte, gracias. A vosotros. Euskal lortu du Kabok, Astillero eta Tiran atzean utzita, bigarren dator txanda honetan. Oriok ala ere, Ziabogan 16 Kabori eta orain beste 11 bat. Seinalerik onena horixe da. Progresioa dela. Hori izaten da ona. Horri irako ditzu. Eta bi! Segi lanean olatu etorri arte. Gaur ikusten ari garenez, ez da gaur 15 olatu klasea. Iaia sinistu ezinik. Iaia sinistu. Hogei bigarren ari. Zer da? Venga! Segi da. Mondun den botika ikonena. Kontrarioan nik uste urruti. Ondo urruti ere. Eta hori dagoeneko pentsatzen ari da. Ea urrengo txandako ari. Argi dago eguraldi aldaketarik eta ez dugula izango. Oskar bi, egun garbia, baina, bueno. Begira zer esan duen, Segi hortan. Txandako azken protagonista hemen aldamenean, Iñaki Arostegi Orio egunon. Bai, egunon. Lasai? Bueno, lasai ez da inoiz egoten, baina gustora bai, ez? Nusten dut estropada ikaragarrizko egiten egiala, atzako sentsazioa konfirmatuz. Eta, bueno, lehenengo irteratik ondo atera gea, eta, bueno, luze guztietan oso ondo, eta egia esan oso gustora. Hasi eta berehala, estopadaren buruan jarri zareten, ikustu horrek ere konfiantza emango dela barruan doazen arraunlariei. Bai, atzo esaten izun, esaten atzo estropa honen egin genula, eta gaur horien egin genula sentsazio bere ganatu, gure ganatu nahi genituela, eta ja irteratik iruz lau segundu hartu ditugunean, nik uste mutilako konfiantza hori hartuko zutela, eta egia esan estropada bikaina egiten egia. Konfiantza aipatu oso, eta atzo esandako beste gauza bat ere nik aipatuko dizut zuri. Zuk esan zenun, ez zaudetela oso konforme aurtengo errendimenduarekin,
konfiantza aldetik ere nola eragiten du horrek? Bai, baina arte zaila izan da, ez? Astero beti urrengo astebukara iritsi zai, hori ez, koska hori igotzeko intentzioakin, iristezan astebukara, eta egun batean ala moduzko estropa egiten genuen urrengoan ezain ona, eta beti hori, zuizatezuna, ez? Konfiantzan eragin egiten du, eta ez da erresa izaten, eta orain arte ala junda, beti zai, lehenko astebukan ere zarautzen igandean golpetxo hartu genuen, eta aste honetan badirudi, bintzat astebukera polita egingo duela, astebukera borobila, eta konfiantza hartzeko ona izango dela. Zorionak, segi ikustera, bukaera. Eskerrik asko. Pozik, Garostegi, Oriotarren jarretzaile guztiak izango dira pozik, ontzia horrela ikusita Ibon. Kalea mantendu, zanera. Alaxe da. Bai Orio, 26. Bigarren Kabo, 3. Astillero, eta 4. Tiran. Kaskar Tiran. Esan dugu, Davidek, baina uste baino kaskartxeago. Bai Kabo, eta ez dira bagorrera joan, Mikel? Ez dira bagorrera joan. Hauek ez? 3. Astillero, 20-29, San Pedroren aurretik, Tiran ordea ez. Tiran 20-54, San Pedroren atzetik eta bate dakiakien Zierbenaren atzetik ere. Baina, Zumaia eta Portugalete azken bitokitan, Zumaiaren momentu batean izango zuten, itxaropen txikitxo bat, hor puntu bat gehiago edo, lortzeko Porturen aurretik, baina ez da horrela izango. Orio Jaun Andreok erakustaldia eman du, eta hor da bere kronoa, 20-16. CaixaBank banderaren urrengo txandan gertatuko den, bere ala jakingo dugu, baina Oriotarrak oso pozik, oso konforme gaur egindako lanarekin. Iragarkien ostean, horrezko txandan lehen kaletik San Juan, 2. Kaiku, 3. Hondarribia, 4. Urdaibai. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi. Castron, Kantabrian gara, CaixaBank banderaren 4. edizioa, momentu zauxe da zerkapena. Oriok, 20, 16 eta 28 erakustaldi eman eta gero 2. txandan. Kabo 2. 19, gero Astillero, San Pedro, Tiran, Zierbena, Zumaia eta Portugalete gogoratu, zailkapeneko zuloan dagoen koska hori erabat argitzeko beste 2 estropada ditugula, urrengo asteburukoak Ibaizabaleko uretan. Eta ea orain gertatzen den goiko lehiari begira. Goxeatzen ari da, begira izea ere, pixka bat bera, 10,4 lehenengo txandan bataz bestekoa, 2. 8,1 Ibon, beste datu bat. Segur asko horrezko txandan arituko direnen alde. Gauzak errepikatu egiten dugu, maiz, baina gaur ere, zer gertatzen den. Marea, ordu bat eta laurdenetan itxasbera, eta orduan txizaten dira, kora berak. Edo ekarri aldiak edo utzi aldeak, normalen, marea puntarekin koran edo beran dagoenean, orduntxe tokatzen dira. Eta gaur ere bai. Nivela ya estibo, atento, babor, solo babor. Eta izea, norabidez ere, segurazki aldatzen, Mikel. Ipar frantzesa bezala jartzen. Hala dirudi, ikutu hori hartzen, garbi. Babor kartola. Ea ba. Bueno, Hondarribiak, 157 puntu. Urdaibaik, 157 puntu. Azken 3 jardunalditan, Zarauzko bietan eta atzo Hondarribian, Bermiotarran nagusi. Zer gertatuko da gaur, Jaun Andreok? Ta ondoko kaletik. Hala da. Markak eta estu asko izango dute. Hortxe dira ba. Jadoa. Garbia. Horru bizian zalea. Eta batzuk badira hemen, Bai, gaur Bermeotik eta... San Juandik ere bai. Barrila ederra, etorri da. San Juandik autobuska Arroseak ere bai. Bueno, San Juan irtera onak egiten eta gaur ere ala dirudi. Segundutxo bat hortxe. 20. bete aurretik, Branka Zast. Atzo ere bai, eta pasaden astean hori izan zuten taktika. Gero gainera esan behar da lehenbiziko kale honek, horri ikusten dugun barramutro horretatik aurrera zigina izaten duela. Hori Joseba Fernandezek inor baino beto daki. Halaxe da, San Juandarren entrenatzaileak gaurkoari begira, aldaketatxoak egin ditu, eta rotazioekin gaur lanera. Bost aldaketa egin ditu. 3 estriborrean espaldan Jon Carrillo, gerri-gerrian David Zain sartu da, eta kontrankean Gabi Bedia Kantabriarra eta baborrean berriz, espaldan Inigo Arraraz, eta kontrankean Laboa Gaztea. Irtera ona gaur ere, San Juanek. Ritmoa markatuz, Beñate Itzagirre eta Oxeneko Leibar. Bueno, Hondarribi eta San Juan, Urdaibai, Kaiku segundua galduta. Kaikuk gaur baditu aldaketak,
eta aldaketa oso esanguratsuak. Urte osoan egin ez dituen aldaketak egin ditu gaur. Kortak 5 aldaketa, 2 baino gehiago ez ditu behin egin, eta patroia gaur garma da. Herriko patroiari eman dio. Eta gaur, eta gaztea barura. Hori esate baterako 5. tostaz Sergio Alonso eta Jagoba González, 4. Xabi Blázquez, abek Bizkaitar da gaztetik, igotako mutilek, eta iruditzen zait hasiera honetan, nabarmentzen ari dela. Patroi garma, herriko semea gar. Hondarribi, San Juan Urdaibai, segundo batean, Kaiku Laura. Eta hemen Ama Guadalupekoa, Orbañanosen taldea. Aldaketa asko egin ditu Mikel Orbañanosek, 7. Uztailean bezala, 7 aldaketa egin ditu. Estriborrean 3, Ugutz Bilbao 5. 3. Joli Izarralde eta Bikendi Altza maztatostan. Aurrean ikusten dugu, gaur arraunean Gontzalo Carrion, Redondo Lehorrean utzita eta Bagorrean berriz, Uda Beuzur Bildarra, Galde Responda eta Peña Tegiazu. Eta irtera ona, momentuz, Bai, eta hori jorekin konparatzen ari nintzen, eta, bueno, horrezko txandako Laurak, hori jo baino, segundu bat, 2 bizkorrago du. Bueno, hemen Salsamendiren taldea, azken orduan Salsamendik beste aldaketa bat ere egin du. Polo hasieran kanpoan utzi bertzuela edo, baina azkenean sartu egin du. Eta guztira 3 aldaketa egin ditu Bermeotarren entenatzaileak. Gaur aurrekalari lanetan, Xabier Zuleika veteranoa Ojeda, espaldara ekarri du. 3. tostan, Ibon Bazterretxea sartu da azkarate, 5. gora eramana. Eta gaur hankeko lanetan, Miguel Ángel Ruiz, Kantabriarra. Hortxe dira, Elortegi Estriborren eta Baborren Miguel Ángel Ruiz. Hondarribik segundutxo 2. Urdaibai eta San Juani eta Kaiko asko ari da galtzen, 2 traineru iadani. Jon Salsamendiren hitzak orain gaurko estropada ataria. Atzoko gatik oso kontentu, eta etorkizuna nola ikuste den, topiko bat baldin bada ere, estropadaz estropada, hola segitu behar deu. Iruditzen zait gure balorerik handiena, azkeneko banderak baino, udara guztiko erregulartasuna dela. Iruditzen zait, Uztailan, agian kanpora begira luzitu ez duen oso hilabete ona egin deula. Bai uretako errendementu dago gilonez, eta bai punto pilaketa dago gilonez. Bandera ezak agian batzuri itxutu indio, baino nahi ez. Komplikatu izan daiteke aizia altzatzen badu, Doko itxasua mantentzen da, 2 metrokoa gutxi jenez, horrekin da arrasko zen nahi du, eta gainetik emanda dago bezala ipar frantzez hori sartzen bada eta indarra hartzen badu, asko nahaztuko du eremua eta indarra aparte ofizio asko beharko dago. Indarra eta ofizioa, 4 minutu pasa eta gero, Hondarribiak Urdaibairi 2, San Juan indartsu hasi da, orain Laura da, Kaiku 10 oso urruti. Kaiku pizkat espero zitekeen, aldaketa San Juan eta Kaiku hori jok markatutako kronoaren parean da San Juan, Kaiku erabatatzea. Hondarribiak luze oso ona, Ontzi bat. Itxasoan, denboraldi aurrean lekeition bat ikeragarria ikusi genien, eta Uztaliko Donostiko estropadan ere bai. Urdaibaik eutxi egin dio, Bai. Momentu kritiko bat hor Baziru dien, lehenbiziko luzean Euskal Zezakela estropa, pasatxo Hondarribia begira ziagoa. 4:54, eta Urdaibai. Ez dakit pasmatu ote duen ziagoan, San Juan bostera, ikusten duzue hori jok, 4:59 markatu duela. Ea ba. Gure katamaraneko lankideak ere izan du hor, olatuaren eragina eta badakizue, horrelakoetan arraunlariek eta gure lankideek guztien sufritzen dutela. Bueno, maniobra ostean Hondarribik Urdaibairi 2, San Juan bostera, Kaiku 13ra, San Juan hori oren denboratan ari da, zuek erreferentzi bat izateko. Eta Hondarribik 11 bateko errenta Urdaibairi. Ea orain zer gertatzen da. Begira San Juan horretuan. Hemen hartu zuen, 7. minutu terdian, duela 15 egun ikeragarri eskolatu hartu zuen. Hondarribia momentuz tartea zabaltzen, lehenbiziko minutu honetan. Eta oso esanguratsua izaten da, Popareko lehenbiziko minutu hau, Askotan ondo azten denak ongi bukatzen duela. Gatozen lehendabiziko protagonistarekin, Pedro Maria Bando, Kaiku, egunon. Bai, egunon.
denbora asko galduta, baina akaso espero ziteken hainbesteko aldaketa eginda, ezta? Bai, atzoko temporezinutik 6 kanpo geratu direla, bai, bat debut egiten da Arrobikoa, eta beste pare bat saltzen dira lehenengo aldiz trainera horten Arronian, eta, bueno, espero ziteken, edo, bai, ezein txarto, bai, espero ziteken zeo zer. Aurtengo tripulazioa egia da oso mugatua dela, eta hortaz Arrobikoen gana jo beharra, ez da? Bueno, datorren errokei behira, Jesusikera begi dago, bueno, batzuk edatzen mote gaur. Datorren asteburuan errekan jogatuko da estropada, nahiko importante guretzat, bat izango da gure eta beste portua leku berdinan. Eta, bueno, ja ostian ja importantena kontxa eliminatoria eta ostian. Orduan, erabaki dago nobekauntan horratzen batzu emon. Arterako bere mondie gondire bat bi horre aldaketak egiten eta hortxe atratzen den gaur. Sorterik onenak Kaikurentza. Beharko du gaur, beharko du. Aizu, Ibon, Hondarribia zoragarriari da. Airean dator. Espainiako txapelketan bezala, erakustaldia ematen, hori da. Orduan hirugarrena, taburu zain naiz, arriskutsu esaten da, baina horrezelo hirugarrena zuela, San Juanek lehenbizikoa zuen, eta airean dator, Lehenbiziko hartu, abiadura hartu, argi Urdaibai, Horai begira olatua. Oraintxe eta gainean jarraitzen du, Gainean gutxitu da. Gainean jarraitzen du. Tartearen erdia jandiote. Gainean jarraitzen du. Argi Urdaibairen olatu horri. Olatua ez da, Espainiako txapelketan bezain bizia. Baina abiadura ematen duna, denbora luzean. Zer entzun dugu, orain dator gure olatua. Orain Urdaibai zuluan, nabarmen. Espainiako txapelketa ipatu duzu, eta hirugarren kaletik Hondarribi, orduan Bermeo bigarren gotik joan zen, Kaiku lehenen gotik eta Zierbena laugarren gotik. Olatu horrekin, irura, Bermeo. Zortziko errentarekin. Zer den, barrukaldean, olatua norabide aldatu denean, gainean, beti gainean ikusten dut orain Urdaibai. Eta San Juan Orioren denbora markatzen ari da. Beste datu bat. Urdaibaik ikeragarrizko olatu hartu du. Oso olatu sorta hartzen ari da. Bai. Lehen San Pedro ikusi dugu, laugarren kale hortatik. Horrelakoak egiten. Leian sartu dira bermeotarrak. Horra bestea. Urruti ibili dira eta orain leian sartu dira. Eta horrek 6 ematen duen. Ziaboga ostean, minutu pare batean, dena hartu du Hondarribia. Bederatzi segundu ere markatu ditu GPS-ak. Oantxe bat, begira. Bermeok ere hartu nahi du, baina Hondarribia ederki aprobetsatu du. Segi. Orain zulua. Baina posterakoan da, errenta. Ondo hartutako olatu bat, olatu bati 2 pala gehiago jotzea, 2 segundu. San Juan amairura, Orioren denborata. Kaiku 29ra, Kaiku orain, Erne, 11garrena litzateke, zelkapenean. Zumaia eta Porturen artea. Ea ba, Zazpira joan da tartea, olatu Urdaibai. Hemen lan erditan, Gautzi egin du. Hondarribik 9:56, hor dira orain bermeotarra. Traineru bat pasatxo garbi, bat eterdi, Erne, Hondarribiak errenta du berriro. Hor dira San Juan darra. 14 segundu gehiago. Lan erditan, 9:56 Hondarribiak, Urdaibai 9:51. Ero hori jo izango litzateke, 10-0, San Juanek 10-0 bat. Kaiku, baina, ze ziaboga izan da. Porturen atzetik, 10-20, Portuk 10-19 markatu du, eta Kaiku 10-20. Eta larribili gaur Kaiku azken egiten da. Hendik asko falta da, baina oera, guztiz, goizi berakoa. Begira Hondarribia berriro ere, horrune kritikoa izan du, Urdaibai gainera etorri zaionean. Eta eskatu du orain, aprieta! Eman egurra eskatzen du Aran Berri. Chavales, entonces, apriétalo. Orain. Gorkak badaki orain, gero, bizirik mantentzeko, azkeneko luzean denetik gerta daiteke, baina 10-11 segundori gehitxo dira.
Orain borrokan segitu behar du Urdaibek. Goian duzue GPS-ak orain ematen digun datu sorta eta ean lan erditako zailkapena begira. 12. Kaiku, Jaun Andreo, harrigarria. Joseba Munarriz da hori. 7, 8 ere hor dabil GPS-a bantzu. Egaziagoa. Polota Ruiz, pixka bat heldu, zikatu eta Baliza libratu bezin pronto. Abante. Bazelan estregorrek, Nolako gortzen denura, Begira txapaz. Pene. Abante berriz, hor astea zeinen nekeza den orain. Beste 10 minutu da. Abiadura hartu da. Eman. Gorpuntza xisko indata, orain beste 10 minutu. Eta eman egin behar. Xavier, Arrara, San Juan, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, Urduri, esan berri didazu, Urduri, 3. toki hori lortzeko, hori horekin borroka naiz eta hori beste txandan aritu den. Bai, hori da, bueno, guke beti bezala, posik horrezko txandan egoteaz, baina, bueno, Hondarribia eta Urdaibaiek erakusten nahi dira, bai ja, zira-ziratik, bazen alako maila daukaten. Eta gaur, Kaikuk edori da hor, orduan guk 3. txanda postu hori lortzeko nahian gabiltza, eta hor txego de burrukan, hori jokin oso estroparan egin du. 2 segundu hortan gaude, eta poparean ondo etortzeri badaukagun. Gaur egia da, 4. kalean nahi genuen denok, baldintzak ez dira alde handikoa, baina, pixkate araba da, baina burrukatu egin behar da tokatzen danakin, horrean burrukatuko dugu Lipitzko kale honetatik lortzen dugun 3. postu hori. Eta ia Espainiako txapelketan gertatu bezala, horrelako latunen bat harrapatzerik duzuen. Bai, ala da, gu behiratzen egin bera datorren ez, baina, orain gotzerta etorri, baina, etortzen baldin bada saiotuko behartzen eta aldea tatzen dugun hori joi. Xabier, aipatu duzu, ezta? Hondarribia eta Urdaibai, gogor, oso gogor, eta horren ondotik, 3. tokia hori da aurten lortu daiteken saririk handien liga honetan? Bai, guretzako ja horrezko txandan sartzea opari handi bada, badakigu lana atzetik egina daola eta horregoteak nolabait esaten zaitu lan hori ondo egina dala. Eta bai, Kaikuri egia da saia dala kentzea, zen bestetan atzo bezala, estropara hona intzun, gaur faiatzen nahi da. Baina, horten burrukatuko dugu, horrezko txanda ja finkatzen gehan eta nola ez beti gora berea. Sorterik onena. Eskarrik asko. San Juan eta Orioren arteko estropada hipotetiko hortan, Orio, momentu hontan, San Juan baino, 4 segundu bizkorrago. Eta Urdaibai ikaragarriko sufrimentuarekin, Hondarribiri segunduren bat jaten. Bai, pare bat jandizkio. Zazpibilidatzetik pare bat jandizkio. Orain postea eta hor burruka badago. Nik uste dut Urdaibaik, orain deskubrituko, Urdaibai poparean edo zer gerta daiteke, baina 6 segundurekin kanpoan bada, aukerak izango ditu. Zortzi eta bederatzi eta 3 traineruta. Bai, kontua da, lehen Hondarribik ziaboga ostean, hortxe izan ditula momenturik onenak, eta dozen erdi batekin heltzen bada, eta hor beste 2 edo pilatzen baditu, askotxo dira, eta igual hortxe erabaki daiteke gaurko garaila. Momentuz, errenta oso aipagarria da. Lehenbiziko ziaboga honegia ez du eman, Ama Guadalupeko. 2 traineru. Ea Joseba. Orio eta San Juanen arteko beste lehian, 6 segundu Orioren alde, konparaketan. Eta ematen du haizeak behera. Ea ba. Baborri eskatzen die. Hor olatu ia trabez jartzen da, hemen gu gauden lekuan. Lehen ere izan du behiri, ia trabez jartzen da. Argi ziaboga. Hortxe dute babalitza, bai. Hau asko zer estuagoa eta arranka. 15-0-3, Oriok 15 eta 20 markatu ditu. Urdaibai ere, zutik. Ia zazpira, 15 eta 10. Eta bijo ez da hora! 2 terdi. Ea ba. Hemen dator Erreka. Juan Darrak. ¡Dale, gai! ¡Con Carrillo! Eta irura. Oriok 15 eta 20, San Juanek 15 eta 27. Postean da, diferentzia, Bien bitartean, Hondarribi eta Urdaibiren artean, post. Orain. Azken luzean ari dira jau. Kaiku. Zumaia eta Porturen artean, hortxe. Ia 50 segunduko atzerapenarekin, Porturen denbora 15 eta 53.
Erne, bi traineruko errentarekin Hondarribia, Urdaiberen aurretik. Ea ba, hor dituzu San Juandarrak eta Urdaibai, 6 segundu eder bi traineru Hondarribiak lidertza hori sendotu nahi du, parean ziren, puntuotan, 157 Hondarribia eta Urdaibai, orain azken luzean Hondarribiarrek oso hurbil dute CaixaBank bandera. Arraunzaleak, ondo dakien moduan, 6-6 segundo, errekuperagarriak dira. Zaila, baina errekuperagarriak. Ea ba. Lehen 8 atzetik ibili da Urdaibai, 3 jarri da. Orainik denbora badago. Baina, Urdaibai bigarren luzean, Mikel, batez ere pukaeran egin du. Alegia, tarte luzerditik aurrera. hontan, gertatu da berriro, 6 eta 7 ere une batez igo da diferentzia. Baina, nolabait esateko leunagotan edo, gero, Bermeo errekuperatu eginda. Ea. Eta orain estrategia eta irakurketa ere bai, baldintzena. Olatuak zer eskatzen dien, haizea nola tiratzen duen, orain erabakiak hartu beharko dituzte. Dose bat, olatu batek erabakitzen dien, olatu batek. Orillo eta San Juanen arteko diferentzia, 9-10 segundotan da, Orillotaren alde. Ritmoak. 39 palan Bermeo. Luzearen erdia egin dute eta Hondarribiaren errenta hor da, 8 segundotan. Zuluan 36 pala terdi Hondarribia. Erabakita ez dago, garbi dago, itxasoaren baldintzak ikusita, ditugun olatuekin eta hemen buelta izan daiteke. Baina oso errenta ederra ama Guadalupekoa trainerukoek lortu duten. Lehen oraintxe hasi da, Urdaibai. Burua eskatzen du Joseba Munarri. Hor joera izaten da askotan esaten du. Erritmoa sarritzera, baina hori traineruak ez du eskertzen. Harrituta nago, Kaiku Portugaleteren kronoa markatzen ari da. Azkena izan daiteke gaur Kaiku. 8 aurretik Munarrizek 6 dira. Errealitatean 6 dira. Orain 5, begira, Lehen ere hori gertatu da. Lehen ere hori gertatu da. Momentu hontan, bukaera hontan, Kotolino Muturraren alde horretara hurbilduta, hor errekuperatu da Urdaibai. Biak kaleari eutxik. Eta orain Urdaibai olatua. Minutu bat eskatzen du. Lana eskatzen du Amunarrize. Orain Urdaibai. 6 segundo, bi traineru dira. Hori hirugarrena izango da, Orio San Juanekin konparatuta, 12-13 segundu bizkorrago. Olatua eta irabazi. Bai. Baina Bermeotarrek ere hartu dute hor, baten bat, eta errenta... Zortzira ere ibili da Bermeo. Zortzitik bostera etorri da. Zaila iruditzen zait, ala ere, azken metro hauetan buelta ematea. Zaila iruditzen zait, 200 metro besteak ez dituzte falta. Hondarribia orain. Urdaibai. Laura momentu batean jetxi da, baina ez dago. Tarte gutxi da, Hondarribia hor dator aurretik, ontzi bateko errentarekin, Jaun Andreok, CaixaBank bandera, San Migueliako lidertza ere jokoan hemen, bi indartsuenak, bi ollarrak, Hondarribia badator, garbi, lautik bostera berriro errenta, Hondarribiaretzat garaipena Jaun Andreok, hor da, ama Guadalupekoa, bai Hondarribia, 19:56, bai Urdaibai bigarren. 20-0-0. 5 segundutik behera diferentzia. 4:69. 4 segundu eta 4:69 eunen. Orioren denbora 20:16 hortik gora jadanik kronoa. Orio gaur hirugarren. Hemen dator San Juan. Eta era bat atzean dator Kaiku. Kabok bai, 20:35, hortxe biliko dira. Azpitik, 20:33 San Juanek, Kabok 20:35. Eta Zumaiak 20:50, Portugaletek 20:50. Ea hor non kokatzen den Kaiku. 50 orain. Azkena izango da Kaiku gaurkoa. Gurutzatu egin du. Gainetik estropa dagoa gurutzatu, metro gehiago egin.
azken 21 minututik gora Kaiku. Az, honea zea. 21-0 Kaiku azkena gaur Jaun Andreok CaixaBank banderan. Hondarribia nagusi, 19 eta 56, 4 segundu luzeia 5 atera dizkio Urdaibairi. Hirugarren lehen txandako garaia izan da hori jo, eta haizea ere, 7,1 goiza aurrera joan den neurrian, gesten. Aurrera Sara Garailekin. Eta hemen nago, Francis González Etxabarrirekin, egunon. Eguerdion. Zorionak, oso posik ikusten zaitut. Bai, oso posik ez, hiru estropadan ondoren beraien atzetik, gaur lortu dugu gure ematea, eta ikusi dugu, ez gure ematen dugunean gai garela hor garaipenen burrukan ibiltzeko. Atzo ere, egon nintzen zeuei begira, estropadari begira, eta oso triste ikusi ditudan, oso normala den bezala, etxiko estropada galdu ostean. Bueno, galdu ostean ikuste dut atzoko eguna da tentsio handiko eguna, bai kirol aldetik hor asko jokatzen ari garela, baita ere antolakuntza aldetik. Orduan egun luzea izan zen eta bueno, emaitza ere etzen oso ona izan guretzat. Estropada eremu hau gustuko du Hondarribiak? Bai, egia esan, aurten 2 estropada jokatu ditugu hemen, Espainiako txapelketa eta estropada hau, eta biak irabazi ditugu. Bandera eta beste puntutxo bat hor borroka horretan lehen tokiari dagokion lehian puntuak garrantzitsua dira, baina banderak ere garrantzitsua dira. Bai, banderak eta, bueno, nik uste gaur egun ja puntuei begira egon behar garela, ez? Ja 4 estropada besteik ez dira geratzen eta horietan jokatuko dira, ez? Badakigu azkeneko asteburua arte segurazki ez dela erabakiko. Itxasotik errekara, datorren astean Ibai Zabalen jokatuko dira estropadak, nola planteatzen dituzue, edo ez dakit horretan pentsatzeko astirik izango zenute? Bueno, bihartik aurrera hasiko gara pentsatzen, baina, bueno, estropada, urtean zehar edo denboraldian zehar planteatu ditugun bezala, estropada bakotxa 12 punto jokuan, eta badakigu, erreka horretan, sorteak ere zer esan handia izaten duela. Eta igandero bezala, gaur ere festa Hondarribian? Bai, beste igande batez ere, 8 aldera, Portu auzoan harrera izango du. Hortxe gonbita, eskerrik asko, Francis, gozatu zoriona. Eskerrik asko. 9. garaipena, 15 estropada jokatu eta 9 irabazi ditu Hondarribiak. Hor dago marka. 19 eta 55 demoraldian bandera pilatu eta pilatu, Castro gainera urten oso egokia izan da hientzat. Bigarren Urdaibai, bukaeran hurbil. Urdaibaik hori ere badu, irabazten ez duenean. Bigarren, garbi. Hirugarren hori jo, 20 eta 16. Demorak ere, txanda ezberdinetan joan da, gurutzatuta, 20. Eta esan daiteke, horrezko txandan, bigarrengoa baino baldintza txarragoak ez dituztela izan. Nik neuk uste dut, Aizak bera egin du. Hobeagoak izan direla. Goxatu egin du. Atzo bezala giroak lehundu eta goxatu egin du. Laugarren San Juan, 20 eta 23, zelkapen nagusiari begira ere, sendotuz hor bere kokaleku hori San Juan, hori jo orain zelkapen nagusian, hor 5. eta koskatxoarekin. Bueno, gero, Kabo begira gaur 5. 6. Astillero, 7. San Pedro, Tiran 8. Zierbena, Zumaia, Portugalete eta Kaiku. Kaiku azkena, harrigarria iruditzen zait. Eta beko lehiari begira, Zumaiak bai, puntu bat errekuperatu dio, gaur bere aurkari nagusiari, Portugaleteri, baina 6 puntu. 2 estropada falta dira hori argitzeko eta 6 puntu. Mirari bat beharko dute Zumaiarrek. Zumaiak suerte gehiagik ez du izaten, alegi aurre hartzen dira Portugaleten. Osta egiten zaio hor, tartean beste aurkariak sartzea, eta hortik. Aurrera Sara Izort Zabalarekin. Bai, hemen daukat Bermeotarren ordezkaria. Bueno, berarekin hitz egin nahi izan dugu, estropada bukatu aurretik, baina esan dugu, ez, ikusi desala lasai asko estropada bukatzea, eta 2. tokiarekin gaur konformatu beharra, ezta? Bai, hombre, beti ezin da irabazi, ez? Eta gaur nahiko estropada politxin dugu, baina, Hondarribi ikusi da gaur hasiera bezala ibili dala, oso estropada ederra egin dago, eta, holan arraunin egiten dauenin, oso saia izaten da euriri irabaztea. Polita, borroka bizia eta ikusgarri ikusten ari gara astebururo, larun batetan batek, igandetan beste batek, edo astebukaran berdinak, kontu da hor zaudetela biak, lehia benetan estuan, eta puntuek eta banderek bere biziko garrantzia dutela eskantxan honetan.
Bai, haulan da, ez? Atzo parera ibini ginen eta gaur beste puntu bat atzetik, ez? Eta gero ikusten dugu beste talde batzuk, gorantza datozela. San Juanek estropada ederrak egin dauz, gaurkuen esain ona, Horizo gorantza dator, Kaikuk gaur kanteran opilo bat atara dauz eta, prestatzen dabil beste gauza batzu prestatzen dabiz, baina gorantza datoz talde batzu. Denak zaudete, beste gauza batzu prestatzen ez daiz hor? Hombre, gu geure helburue izen zen liga irabaztea eta kontxa irabaztea, eta horretan gabiz, eta demostratzen ari gara astebururo horretan gabiltzezela. Sorterik honen aurrerantzean, eskerrik asko. Zuei. Patroien zelkapenean gaur, Endika Perez 3 puntu eta elastikoarekin Endika Perez eta Unai Oliden San Juan, patroien zelkapenean 13 punturekin goian da, Gorka Aranberrik 12 ditu, Unai Osak 11. Gaur, Endika Perez 3, Jimen hori 2 eta Irakoitz Etxeberriari puntu bat. Eta hauxe daba, zailkapena nola dagoen, Kaixa sariari dagokionez eta Kaixa Bank bandera, laugarren edizioa, Hondarribiak eta begira, lehenengo 13an Kaikuk irabazi zuen, bigarrengoa Hondarribiak, hirugarrena Hondarribiak, eta hau ere bai, 4-3. Hirugarrena du jarraian, eta orain, nik askotan kontxa edo ligatan nola esaten da, guztiek, aurtengo 2016 urte arte betik kontxa nahiago bezala, gustora galdetuko nieke orain, Bermeotarrei, eta Hondarribitarrei aukeran jarrita, aurtengo liga gainera suposatzen duen. Beste zerbait du, bi hauentzat, hori da. Beste zerbait badu, orain jarrita, nik usten dut, borroka honek liga irabazari oraindik ere meritua erantxe egiten dio. Bai, eta gaur gainera, arrisko ondirik gabe, esan dezakegu, liga azken egunean erabakiko dela. El Corte Inglés bandera jokoan dela. Hemen kaleratzerik edo aberiek iragarrik ez bada. Zalarerik ez bada, azken egunean erabakiko da, aurtengo liga garaile. Hor da zelkapena, 169 Hondarribiak, 9 garaipen, Urdaibaik 5 jardunalditan denborarik onena eta 168, gero Kaiku, San Juan 114rekin eta garaipen bat, Oriok 106 eta Tiranek 101, eta gaurko jardunaldia 96 puntukin, bai Oriok eta baita Tiranek ere. Eta bekaldean 6 puntu gehiago ditu Portugaletek, Zumaiak baino, eta 2 estropada bakarrik falta dira. Txalo sortarain hemen bildutako zaleek Bermeoko ontziari, Bermeotik jende asko etorri baita gaur, estropada ikustera, eta bien bitartean Hondarribiarrak hortxe dira, saria jasotzeko. Puntutan berdinketa emango balitz, Mikel, Hondarribiarentzat litzateke, beste 3 bandera irabazita ere. Gaur bai, dudarik gabe. Beraz, puntuak, Urdaibaik 2 errekuperatu beharko lizkioke, 4 estropadetan markatu. Ea ba, 4 estropada falta dira bai, eta 4 horietatik 3 Ibaizabaleko uretan. Eta orain hortaz hitz egitea alperrikako kontua da. Orain hasiko dira Ibaizabaleko estropadere mua, Portugalete, kaleak autaua eta bestea, eta kontu horiek lehenago, martxoan edo otzailean edo gutegi egintzenean, orain alperrik da, esatea. Zozketa markatzen duenari, aurre egin eta uretan frogatu behar da orden nagusien eta beste kontu guztiak bazterrean utzi. Hor da, CaixaBank bandera, Joseba Amunarritzen eskutan, zorionak Hondarribia, esan bezala, 4 edizioetatik, 3 Hondarribiarrek irabazi dituz. Esan nahi berezia bandera honek, azkeneko 3 estropadak Urdaibairen atzetik egin ondoren. Boxeo konbate bat dirudi, batek eman, besteak hartu, besteak erantzun. Alaxe daba, ikaragarrizko demoraldia egiten ari dira biak eta psikologikoki hori ere kudeatu egin behar da, eta entenatzaileak, lehen ezan dugu, aizper hori buruztari ginenean, entenatzaileak zenbat eginkizun dituen, liga jokoan dela, horrelako berdintasunarekin, oaindik gehiago. Emozio horiek guztiak kudeatzea, eta, mutilak posi daudenean pixka bat geistea, krisi daudenean igotzea. Puertas veteranoari, eskaini dio txapela, bai, Castellón, bai. Ea ba. Bueno, arrauna gora, Ibo! Bai, baldin baita ingo kaldituzte. Nola ezpa. Ba, 2 eta 3, badoaz! Zorionak Hondarribia,
hor ditugu Pozik, eta Pozik izango da baita ere, Sara Gandararekin, Arostegi jauna hori jotarren ordezkari. Bai, hemen aldamenean daukat eta nahiko Pozik ikusten dut, izan ere, 3. tokia gaur-gaurkoz toki duina eta ona da, ez da? Bai, noski, lehenengo aldia da denboraldi honetan 3. egiten degula eta Pozik egotekoa, ez? Gustoa. Zelan ikusi dituzu mutilak, ikusi dugu 2. txanda horretan, aize nagusitu zaretela, eta konfiantzaz mintzatu gara lehenago, nik uste dut honek ere konfiantza sekula igoko duela. Bai, konfiantza da ikaragarri emango dugu astebukera osoan egindako lanak, eta aurrera begira, ja Kontxako estropak hortxe daude, ja hurrengo astean Portugaleteko astebukera hori eta gero, eta esaten duguna, konfiantza emango digu lanean jarraitzeko, eta bide honetatik jarraitzen dugu. Itxasotik? Ibai Zabalera, aurpegia jarri duzu, ez dakit Ibaiko lana nola datorkion hori. Ez, Ibaian ez da barazoika, kontua da bakigu da, Portugaleten 2 estropa da, nan kale zozketak eragin handia izango du, eta hortxe daude ez, Hondarribi eta Urdaibai puntu batean, eta aber esaten duten berai, kale zozketa eta gero, zea izango da, ez, neiko morru egongo da. Rotazioak, aldaketak, teknikariak daude danak, beste kontu batzuetan pentsatzen, ez da? Gu egia esan atzo esaten, gu aurrera behira baino gehiago begiratzen nahi ginen astero, gure arraunketa hori bilatzen, gure estropadan hori bilatzen, ezin genuen etorkizuna gehiagei begiratu, eta aste honetan etorri da behar genuen 2 estropada honoiek, eta baina egin behar duguna da lanean jarraitu, eta sentsazio honoiekin jarraitzen dugun. Ia horrela den, zorionak eta gozatu. Bale, eskerrik asko. Oraindik Jaun Andreok estropada ederrak ikusi behar ditugu demoraldi honetan. Gaur Hondarribia izan da azkarrena, oso ondo erakustaldia eman du, hasieratik oso itxura ona izan du estropadak berdentzat, Ibon. Eta gaur ere askotan esaten dugu estropada asko erabakitzen direla lehenbiziko Ziabogako irteran. Gaur ere Hondarribiak buelta eman, antxe zabaldu 8-9 segundu, askotan errepikatzen gara, baina gaur begira. Gaur ere, zer gertatu den hemen, popare garria denean. Azkenean, 4 eta 70 eunen, bostetik bera, diferentzia txikia. Hori da, han 8 eta 9 segundu aurretik ibili da, eta Urdaibairen gaurko jardunari meritu ikeragarri mamertzaio, askotan esaten dugu. Soka eteten dela 6-7 segunduan, Urdaibai 7. minutuan 9 atzetik zebilen, eta nola errekuperatu den horrek esan nahi du, gaitasun ikeragarria dagoela, 2 kuadrilla horietan. Urdaibai Hondarribia, Hondarribi Urdaibai, azkeneko urteetan ari gara, bi talde handi hauen arteko nik uste dut klasikoa bihurtzen ari dela, lehia hau, eta aurten gainera, biak ere, pausoa eta aurrera manda eta txapela kentzeko apien lan. Dudari gabe, eta tarte txikia gainera bukaeran, 5 segundutik bera, ez da erortzen hemen, 2. denak ere badaki, eutxi eta eutxi eta eutxi. Estropada harrigarriak bi hauek itxaso zabalean, ea datorren asteburuan Ibon Ibai Zabaleko estropada eremu klasiko horretan. Bai, bat behintzat banderen araudia, epaileak ateratzen dituen banderen koloren araudia errepasatu beharko dugu, txuria dela, urdina dela, berdea dela. Txuria atera daiteke hori batetik, nahi beste, problemari gabe. Eta esan behar dupa, ni Portugaleteko estropada eremu ikeragarri maitea dutpa, eta orain kale zozketak eta entzuten ditu denean, esaten, kale zozketak eragina beti du. Hemen ere bai. Eta Lekeition ere bai, eta Zarautzen ere bai, eta Donostian ere bai. Ez dakit zergatik tematzen garen, beti Portugaleten bakarrik baleude, kale diferentziak. Han zera baduan ikusi egiten dira, hemen ez dira ikusten, niretzat hori da diferentzia. Ederki ba, Sara, nola bizi izan duzu gaurko egune bero-bero hau ordezkarien armaila? Bai, esan oso posik eta kontent ikusi ditut, oso urduri baita ere Urdaibaiko ordezkariak esate baterako, eta oso posik Zumaiarrak beste behin ere Portugalete atzean utzi dutelako biharrez, datorren aste bukaran ohitura falta, badakizue larun batetan jasnazela egongo, baina datorren aste bukaeran Ibai Zabaleko uretan izango dira lehiak, eta hor bai ikusiko ditugula benetako estualdiak eta estutasunak, Mikel. Ederki ba, bagoaz, eguraldi bikaina dugu eta batzu lanera, futbolak eta badakizuetena martxan ditugula eta urrengo asteburuan berriro goi mailako estropadak hemen. Indarrak hartu Ibon, eskerrik asko eta gora traineru estropadak.